Bat, bi, hiru, eta. 40 aldi ontan etxea, bihurtu zaigu kaiola, baina ikasten jarraitzen dugu, egunero edo nola. Eta Facebooken joni begira, egiten dugu kirola. Jakintza baino askoz gehiago, baita gure ikastola. Abesti eta ipuin artean, umeak dabiltz gustora, koxkorragoei pantaila aurrean, joaten zaie denbora, ikasle eta irakasle, hazen olako ganora, animo eta musuak denoi, dena ondo aterako da. Ta nola ahaztu garai hauetan, familiaren babesa, eskola zuek gabe ez dauka, inondik ere erresa, saia gaitezen alde batera, uzten tarteka estresa, ta elkar zainduko dugula egin, dezagun denok promesa. Ikasi egon eta jolastu, pasatzen dugu eguna, pantaila baten beste aldetik, ikusten dugu laguna, eta balkoitik balkoira sortuz, txalozarten oia hartzuna, merezi duten haiei bidaltzen, diegu elkartasuna. Naiz eta birus eske dabilen, naiz eta egin nahiko gaitz, goizero jeiki beharra dago, indartxu umora naiz. Berriro bueltan izan gaitezen, dena bukadadin garaiz. Zuek bezala neroni ere, etxean geldituko naiz.